Mikel zu? Ni Fermin. Fermin, urte askotarako. Eskerrik asko. Fermin, araman jotarra? Hame jotarra. Joño, posten naiz. Hemen txanabil bizia eta herrikia zautzen dagoela, eta zuto patxutu zatjot, Fermin, gizona leante askoa, gazta eskutan dula. Ba, ardia por altzoitxuz eta Aiba. batu, da gero gazta itxen dut. Joño, ardi dazkazu, Fermin. Bai. Itxura hona daka, gaztak, Bai, ez da genetik bai, hile zagarrapea ibele genetik itxura hona guten duen barrustel dute ibele. Itxura hona zuke, bai, Fermin? Ze, lanian eo, ze, jubilatzeko bainik eo? Bai, asko ez, baina bai. Afrika martxan. Martxan, etxea jubilatu bainik. Ez. Da gure bez. Ojo, Cristo. Ta, zenbat urte dazkazu, Fermin? Ilo eta terdiarko 85. 85 urte dazkazu, Fermin? Meka guzos, ez du ematen. Benetan esango izute, Fermin? Bai. Karneta karreko izan. 85 urte esan diazu. Bai. Baina ze arte gila eta ze. Hola mantentzeko zein da sekretua, Fermin? Eta hemen asi eta ure behonara ukote. Adios, ura ona basarri. Ura ona, handi atxetik hartxe. Ura ona, importantia. Zan diazu, 85 urte. 1928. Eta sortzin. Eta ze, unetan? 7. Ze. San Fermin eunian? Claro. Uztaila 7, 7 julio. San Fermin, horrat eza Fermin. Meka gonzoz. 85 urtekin, magina gauza biziko izan. Bai, bueno, gerrakuik eta ozein hemen kortan. Eta hemen balartien ibilintzen. Egia. 8 urteta. Ez da izango. Bai. 8 urtekin zu? 8 urtekin. Eta hemen txe, 86ko gerra. Hemen ze soldadu egon zian, ze bandotakuak? Hemen onzien republikako nuek. Hemen republika nuek. Gero etortzien frankista. Frankista gero. Onzien batzuk hemen goiko zein arangizon. Da horre bizien gerran. Tiroka eta... Etxion duan. Da emetiara tireketo ziren fusilekin. Bai. Hemen ozenak. Da han bekizien hemen ozela. Bai. Da kainoiek ibintxerokien hau etxio bete zaparezutiko. Da emeti benzien merikut mengizon batzuk hango jaifiekana. Bai. Da ara izan ziren ume gaztita zela eta alako ikezaitxu. Bai. Libratu zinaten, igual? Librau portxipa. Portxipa, ez da? Bera esan diazu, Fermin, hortxe, gainoia jarri zuela. Gainoia, bai, etxio desaperezutiko. Ojo, Cristo. Da gero horre euen pagoixe, oin pinoixe da. Bai. Da ahertu zin horre atxen ostetik kasakuek, honek txikixok. Aha, zeak. Hiru abioi kasakuak. Kasakuek. Bai. Da hasi ziren metreiakin tiroka. Da ni onduenan ondo pegaute, da horrexek eta zeak arramak eta uste ziren balak pare-parien. Berazu hortxe eze pago azpin gordeta? Pago azpin gordeta. Eta bea, kasako abio jak... Bai, jota, hemen paseta ziren gorri, zeak ogusuek. Ogusak? Bai, bombak. Bai. Gorri. Bai. Horre zegin atzien nauen argola handi bat. Bai. Eta nazpixen errezeu. Ai, ba, Dios. Ama eta beste bezinuek eta danak hor. Claro. Beldurra, ez da, Fermin? Beldurra eta, por suerte, gatu izte. Por suerte, bai. Txiripa esan esan bezala, ez da, Fermin? Hemen txezeak artileriako obusak eta eman. Bai, dana. Eta zuek hor argola onduan arrezatzen. Bai. Momentu gogorra, Fermin? Bai, momentu zeixue. Zeixue. Bai. Nau gerri iztoten ikuste gure eixeu. Normal. Da entzute. Bai, bizi izan da geho, gerra bizi izan da geho, ez da ikusi nahire berriz. Gero pasazan abioi bat, jana eta munezinu eta pasateko soldauei. Bai. Eta hortik batorren, abuelo ginitzen izena. Abuelo? Abio jai, abuelo, daitze zeneten. Eta esatik, Fermin, abuelo abio jai? Eta euren arteko ginitzen. Vale. Abuelo, ya viene abuelo, ya viene el nuestro, el abuelo ya viene. Ai, ba, Dios. Jo, Fermin, hase histori kontzatzen izan, Fermin. Eta hemen barru nontzian, Fermin. Iru eta marra bateo, ez dakit. Kompainiat. Ikustia baldo, Fermin. Hau, hemen txe, ikusin, hemen ordu nontzian, kompaini osua, 70 soldadu, hemen txe lotan. Bo, Fermin, hase oroitzapenak, Egazkinak inda, lehenan baldiz bizitzan, hemen ikusiko zen ditun, ez da, egazkinak? Bai. Jo, egazkinak beldurra maten dizute, Fermin, edo? Ba, bilurra ez. Eta gero horre beste zer bat lobok asmaztien.
Urte une celebran bizala, San Fermin eune. Bai, zue, urte betetzia. Gauza, sekreto bat eurake prepauko gula. Baina ez duztin konfesau zer zan. Lehen ninoen bitxoixa, da hor birin zeustin, bioin jarri biozu. Adios. Eta bioien, da ezaguetan duzun mendixek pasau itxu hor, bioien da. Zebat urte intzen ditun, orduan? Orduen laotamar. 80 urte bete zen ditu nian, hilobak eta oparitu zeizuten egaldila. Bai. Ta, zer moduz egaldila? Da, ni bastante ondo anaia atzien, aixinik. Belurra? Belurra. Da nire zeustien, hau, ate bat, apurata, abeixe eta ezeuken zin, eta horrein, zein potzan mobile eta trisketi horri jarainen zen. Klak egin hauen da, atia zabaldu zala. Atia zabaldu zala, erazkinean. Justu ez da, eta zula zai, Fermin. Nira zai. Anaia, beldurtuta. Bea, anei bai. Anei berbarik urte nauen da, berbarik jauzan. Lurrea hozizan dina zizan. Bai. Beraz, zertan, erazkina ondila txikitea, nolako? Dago piperpoti mauko. Zera, piloto elonduan joan altzinen? Ondondo, Zeusten, gozu eruti eta zeuke. Artu zuen ekure, zeuke entregu. Eta zenba denbo izan zen egaldila? Ez da, ordu betu bat algo. Ostia, bastante, Bai, urten gen da Gorbeixa. Gorbeixa? Da Gorbeixa lorkurtin paien buitain hauen. Bolta? Da orduan txapur bat. Ika belurra? Hora, probat okertu zen. Txiri bueltan bate, hola? Eta gero, ona etorri itzen, ona etxik ez eutunen, hemen parea jau itzen. Txeri ikusi, zure txeri ikusi zen nun, erazkinetik. Horrek ilusio ingo du, ez da? Bai. Polita, ez da? Bai. Joe. Hemen degutzu, bai. Aiba, Dios. Joe, Fermin, hemen txeleante, Zera, avioneta batien hemen sartuta, buelte intzun da guztua, txaleko horilla jarrita. Bai. Anaia zein da? Hori da, anaia gaztiena. Ni baino amaxe urte gaztio. Anaia zu eta hau pilotua? Hori pilotua. Oiba, Dios, bale. Bai. Bueno, nahi gauza asko kontatu dizkia, zure bizitzako amets denak edo, bete alditzu zuen. Zer foigatuko zen, aztera bai. Zer falta zaizu, Fermin? Planpona baten fenitzen da, anai eta fenitzen da, nago egurenen ara barrure, zartzia, hango ambientik apur bat ikustie. San Ferminetan, Fermin? Darroinetan, da entran gehatu izen, bazkaldu guen bertan, da ferixi ikusi napurtxoa eta buelten joztean engolkura. Adios, eta etxinetan barruaz? Ase pena. Barruen hango ambiente ikusti gure eta. Zura izan San Ferminetan pixa eta meolloa juen. Bai, hango genti eta hango kuadrillak ikusti, ambiente ikusti. Hoxe falta zaizu bakarri, Fermin. Fermin, aurten 85 inbertitu zunean, ustaila 7 hemen ingo du llamamientu ba. Ilobak edo beste norbaitek nahi bazu jun? Ne, eroseinez. Eroseinekin? Ni konforme. Hoxe da, akitu. San Ferminetan jugo beha. Eskatik asko, Fermin bihotze, segi, nola.